lan honetan ikusiko dugu nola txertatu dokumentu berri bat Classroomean. Kasu honetan, eskatzen zaiguna da, irakusten badugu, ematen dugu ikusi lana, eta hemen ikusten ditugu jarraibideak. Sortu behar dugu aurkezpen bat 3 diapositiba dituena. Lehenengo portada izenarekin, gero testu hau Google Classroom dokumentua sortu eta gaurko data. Eta azkenik 3. diapositiba bat, zure gustukoak diren irudi batekin. Bale? Orduan, kasunetan, hemen lan egiteko kasuan ez daukagu ezer egin behar dugu guk sortu. Orduan, emango diogu hemen eta eskartzen digunez aurkezpen bat izatea, aurkezpen bat egingo dugu. Eta orduan, irikiko zaigu aurkezpen bat sortzeko lehioa. Pentsatzen dut. Hortxe, eta badabil. Bueno, ez gara gehiegi luzatuko nekin. Nola egiten den aurkezpen bat, poliki-poliki joango zarete ikasten. Bakarrik egingo dugu gai bat aukeratu, edo zein, adibidez hau. Vale? Lehenengo diapositiba jarriko gure izena. Vale? Txertatuko dugu beste diapositiba bat, eskuinekotearekin diapositiba berria. Eskatzen didatenaren arabera Google Classroom dokumentua sortu. Vale, hau jarriko dugu. Eta hemen gaurko data. 2020ko irailaren 20an. Vale? Eta azkenik 3. diapositiba berria, ados? Eta eskatzen digute irudi bat sartzeko. Vale, ze irudi? Pues bueno, joango gara Googlera, eta nire kasuan bilatuko dut, eta nirekin zer ikusia dukan, bueno, badakit, Hondartza, Maiarko. Maiarko da, ni asko maite duen Hondartza bat. Imágenes, eta adibidez, hau. Vale, pues hartuko dut, kopiar imagen, eta joango naiz dokumentura, hemen, eta itxatxi. Vale, hau da eskatu didatena. Eta hemen ikusten baduzue, hemen dago eskatu didaten lana. Google Classroom dokumentua, Maria, dokumentua sortu eta irudia. Vale, bukatu dut. Eta bukatu dudanez, itxiko dut, vale? Ja gordeta dago. Ados. Eta faltako zen bakarrik, ja dokumentua berriro ematen badiot, lana eginda bezala gorde. Berak gordetzen du beti, ikusten duzue, ja egina dago. Vale. Eta orduan egingo duena da, entregatu, bukatu delako. Vale, bai, entregatu. Eta nire izenean entregatuko da lana. Orain falta zait bakarrik irakasleak zuzentzea.